Edo liburu honetan La Merced kale honi dedikatu diozu olerki bat. Bai. Bueno, azken batean da, ba, jaiozaren kalea, ez? Eta behintzat kale honen bidez, oso kale xumea, Iruñan jende askok ez lukela ez da mapan kokatuko, ez? Inguruan gainera baditu, ba, gaur egun Oiartzun handiagoa izan dezaketen kale izenak, ez? Ez dago, ez da ere gaur egun inolako erakunde importanterik edo eraikin nabarmenik, baina azken batean da gure kalea izandakoa eta aldi berean da duela 2000 urtetik hemen jendea bizi da. Orduan hemen gertatu dira gauza pila bat, ez? Hor zegoen esaterako Euskal Jai frontoi modernista, ez? Mendea betetzea egon zenean eraitsi zutena, baina hemendik oso gertu zegoen erromatarren harresia, hau zen juduen auzunearen kaleetako bat, hemen egon zen kontzentrazio esparru bat 36ko gerraren testu inguruan, baina bueno, nik poema bereziki egin dut kale honetan 20. mendean bereziki egon diren pertsonaia, sarritania, mito hoien inguruan, ez? 20. mendean ia bukaerara arte kale honetan bereziki ijitoak bizi ziren eta toki nabarmena dute eta gerraren aurretik, kale honek dauka ore bastante triste bat eta da izan zela Iruñan jende gehien fusilatu zuten kalea, ez? Eta hori ikus daiteke kalean zehar dauden lurrean dauden plakatxo hoietan, ez? Eta ni poema horretan egiten dudana azken batean da zakin nola esan, ba ereserki proposamen bat, ez? Gure gurasoen eta aitona monak bizi izan ziren kale honi, ez? Edoi, 16 urteren bueltan Euskal Herria Irratian kolaborazioak egiten hasi zinen, eta egun berrian egiten dituzu edo eta Euskadi Irratian zure iritzia plazaratzeko. Bai, nik uste dut zortea izan dudala, beste jende asko bezala, Iruña herrian euskarazko hezkuntza publiko eta nolabait esatearren pedagogiaren ikuspegitik horrelako kezkak zituen batean esteko, ez? Eta horrek aukera eman dit gerora, beste baita ere Euskal Herria Irratia bezalako elkarguneak existitzen direlako, egiten dugun hori lantzeko edo inkluso egiten hasteko, ez? Lanlekua berriz Katakrak liburu dendan duzu, idazezaren aldetik, paradisuan egotea bezala da horrelako leku batean lan egitea? Bai, baina seguraski ez liburu denda batean lan egin ez duen, norbaitek uste duen zentzuan. Hau da, egia da baduzula eskura, ez? Asko interesatzen zaizun zerbait, eta direla liburuak, ez? Baina nik uste dut hori baina asko interesgarriagoa dela liburu denda batean zaudenean liburuaren katea asko zobe ezagutzen duzula, ez? Zer, azkenean liburuaren katea oso simple esan da, azten da egileekin, ez? Idazle, itzultzaile, argitaletxe. Baina gero baita ere, harremana dauka banatzaileekin. Eta banatzaileak askotan izaten dira promozio erakunde eta nahi baldin bada logistika erakundea, baina ez dizkizute haiek liburuak ekartzen, ze liburuak transportistak ekartze dizkizu, ez? Orduan, bueno, liburuak ate asko dira eta hor erdian gutxi gora bera liburu denda dago eta aukera ematen dizu ezagutzeko jende asko, ez? Hori da liburuaren katearen bertutea, ez? Eta liburu batek funtzionatzeko guztia funtzionatu behar du. Funtzionatu behar du paper fabrika, funtzionatu behar du imprenta, diseinatzaileek, editorek, egileek, ez? Eta orduan horrek informazio asko ematen dizu. Badakit hau ez dela momentua, baina oroitzapenak maleta batean sartzen ari naiz, presaka, denak nahastuta.
zauriak, minak eta orbanak aipatzen dituzu poema bilduma honen hasieran, esango nuke hiru elementu horiek direla barruan dauden olerkien sumitzak. Bai, azken batean, bueno, liburu hau nola egin pentsatzen hasi nintzenean, ni beti behar izate ditut erreferenteak, ez? Ba, haiekin batera, edo haien bizkarrean idazten, pentsatzen eta eraikitzen hasteko, ez? Eta konturatu nintzen erreferente hori guztiek, ez? Nire buruan egin dudan genealogia nahiko estatu batuar horretan, ez? Garrantzi handia zutela eguneroko bizitzako kontu, ez? Eta eguneroko bizitzan ba, poza daude, mina daude, ez? Eta esango nuke baita ere bereziki daudela markatu gaituzten eta poemaz poema, liburuz liburu errepikatzen zaizkigun gaiak, ez? Eta segurazi horretan adierazgarriena izango da genealogia horretan nik azken puntuan jartzen dudan Sharon Olds. Baina hori errepikatzen da, ba, 19. mendean Emily Dickinsonek niretzat hasten duen poesia egiteko modu horretan, ez? Gaur eguneraino iristen dena. Orduan, hor kontatzeko behar duzu tonu bat, ez? Nik ahotsa egiten dudan hori, baina ahots horre behar ditu gai batzuk, eta gai horiek sarritan zerikusia dute, ba, egunerokotasunarekin eta zauriekin. Maleta batean sartu dituzu aitarekiko oroitzapenak, gertaerak, eta baita ere zeure haurtzaroko oroimenak, eta horiek kontatu dituzu zaporen bidez egindako bilana baten bidez. Bai, nik uste dut hor daudela bi gauza, ez? Alde batetik daude zaporeak, ez? Baina bereziki daude guk mundua ulertzen dugula sarritan esloganen bidez edo ideien bidez, ez? Eta azken urtetako eslogan importante bat, ikotekidearen lagun batek eman zigun, berak sarritan errepikatzen duen esaldi bada zaporeak dira, ez, oroitzapenak, sarritan, edo aldrebez, eta horregatik egiten ditugu ba, oso autu bitxiak, ez, zergatik gustatzen zaigu olio bat eta ez bestea, ala opil bat eta ez bestea, ez, ba, segurazki, gure bizitzako momenturen batean edo batzutan haurtzaroa, gaztaroa, ez, edo une zehatz batean garrantzia izan duelako eta pixka bat une hori, ez, ba jonkiek bezala, ez, berriro bizitzeko esperantza horrekin, ez, jotzen dugula zapore elikagai jaki horietara, ez. Eta gero dago maletaren kontua, ez? Maletaren kontua zerikustekoa du ba mundu honetatik alde egin beharko bagenu, zer salbatuko genuken, ez? Eta nik esango nuke hori dela, ba, oso gizatiarra den pentsamendu bat, eta da behin eta berriro maleta hori berrikustea, ez? Eta maleta horretan, ba, sarritan oso gauza absurdoa sartuko genituzke, ez? Ba, seguraski beste mundu batean erabilgarriak ez direnak, baina agian guretzako garrantzia dutenak, ez? Eta gero gainera daude gure maletak eta gure aurretik egon direnen maletak, ez? Hori ere dago, ez? Ze guk oinordetzan jasotzen ditugu joan direnenak, egoala gainera maleta bukatu gabea dute, edo maleta hori zuk egin behar duzu, haiek egin ez dutelako, ez? Eta ordu nor dago denbora guztian, azken batean Greziatik datorkigun, Grezian pentsatu zuten ideia hori niretza sarritan kasi malefizio badena, ez, eta da zer egin behar dugun gure aurrekoen oroitzapenekin, gure aurrekoen memoriarekin, gure aurrekoen bizitzekin, ez. Alde horretatik poema hauek badira nolabait esateko dolu baten narrazioa edo utxune baten adierazpena. Bueno, nik ez nuen horrela landu, naiz eta egia den liburu honen eltze fase guztia aitaren ospitaleratze eta heriotzaren ostean egin nuen
eta horrek koska batzuetan estutu duen liburua, eta beste kasu batzuetan baita ere askatu, hau da, libreago hitz egin dezakezu zure amonaz, zure aita ez dagoenean, adibidez. Edo adibidez, nik hitz egin dezake nire aita, segurazki ez nuke berari buruz idatziko bizirik egongo balitz. Baina liburuaren genesia lotuagoa dago berez haurtzaroen segida batekin, ez? Zehazki aitaren amaren haurtzaroarekin, amonaren semearen haurtzaroarekin, aitaren semearen alegia nire haurtzaroarekin, eta orain ni gurasona zen neurrian alabaren haurtzaroarekin, ez? Gehiago zegoen hortikan pentsatua, ez? Besteri da hori ze testu inguruan gertatu zen, eta horrek poema batzuk gehitu ditu, eta beste batzuk beste toki batera eraman ditu, ez? Poesiak balio du konplizidadeak sortzeko? Nik kostatzen zait, genero ez horrelako zakit irakurketa zabalak egitea. Nik badakit liburuntako poema batzuekin konplizidadeak izan ditu dela, eta beste batzuk izan dituztela haien artean, ba, bertan sortzen diren lan batzuk konplizidadea dakartzatelako. Eta esango nuke literaturak hori egin dezakela, eta poesiak bereziki. Azken batean poesia da gizaterian, literatura guztietan gainera esango nuke sortzen den lehenengo generoetako bat. Ze, bueno, eleberri gintza adibidez, 19. mendean sortzen da, ez? Eta horretarako behar du oso sistema konplexu bat, ez? Behar du merkatu bat, behar du edabide sistema bat, behar ditu imprentak, behar du industria bat, zentzu astunean, ez? Baina poesiak ez, ez? Poeta daude 7. mendean Vietnamen, badauzkagu 12. mendean Txinan prostituzioan lan egiten duten poetak, badauzkagu Ipar Ameriketan iaia agrafoak diren herriak poema dauzkatena. Bueno, zentzu horretan, esango nuke horri esker, jende asko dakizkiela poemak buruz, poemen atalak, eta poemen nolabait laguntzen digutela pentsatzera, ez. Orduan hori esan da, hemen badaude poema batzuk balio izan dutenak hitz egiteko zaintzaz, bizitza nola pentsatu behar den, dauzkagun objektu ez, kotxe ez, gai askori buruz ez. Horietako gai bat izan daiteke klase kontzientziarena, oso lotuta iruditzen zait dagoela gehien bat, 20. mendeari ez da? Bai, klase kontzientzia gu gaur ulertzen dugun moduan da 19. mendean bereziki lantzen den eta 20. mendean fruitu gehien jaso eta desjasotzen dituen kontzeptu, borroka, mugimendu erraldoi bat, ez? Segurazki 18. mendean daukana bere genesia, gaur egun ulertzen dugun moduan, eta hori badago hemen poema batzutan, ez? Ba, badelako munduak daukan eta beraz, ba, gure bizitzetaraino iristen den kezka bat, ez? Eta nolabait pixu pixka bat galtzen joan da, eta nik uste dut hori adierazgarri gelditzen dela funtzionarioak izeneko poeman. Bai, langile mugimenduak 40 urte dara matza porrot izugarri batean, ez, mundu mailan, eta hori esplikatzeko beharko genuke denboraldi oso bat, ez, oso gauza komplexua da, aldagai asko dauzkana, baina esango nuke porrot horren parte bat behintzat gurean, harremana daukala bereziki 80-ko hamarkadatik aurrera, baina esango nuke
80, incluso 70ko hamarkadatik aurrera, ba, langile mugimenduaren, bereziki zuzendaritzaren domestikazio batekin, ez? Integratzen da askatzaileena izan daiteken borrokaren sektore horren zuzendaritza, ez? Integratzen da hori estatu aparatuetan, modu diferentetan, enpresa ertainetan dietan, administrazioan, molde desberdineko irakaskuntzan, ez? Eta orduan, bueno, ba horrek ere gizartean dauden ametsak pasatzen dira mundua sustarretik aldatzetik, ba norbera, ba bi etxe bizitza, bi ibilgailu eta bar izateko amets horretara, ez amets individual, amets familiar hoietara, ez?